Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Une oro, aldaketei aurre egiteko kinkan gaude. Gozaldu hau edo beste, eskainitako lanpostu berria onartu edo orain arte bezala jarraitu, atzerrira joan edo betiko eremuetan mugitu, maila askotariko erabakien aurrean beti sortzen dira zalantza eta beldurrak. Baina badaude zeinak aurrera begiratzen dutenean aukerak eta berrikuntzak sortzeko gaitasuna dutenak. Eusko Ikaskuntza horretan ari da hain zuzen. Mendeurreneko kongresuan euskal gizartearekin identifikatutako lehentasuneko zenbait gaiei aurre hartu eta etorkizuneko lanlerroak lantzen. 7 proiektu ditu eskuartean Euskal Herriko etorkizuneko eszenatokiak eta estrategiak lantzeko. Horietako lehenengoa, ongizate ereduak Euskal Herrian du izenburu. Ongizate ereduaren, politika publikoen eta gizarte zerbitzuen analisirako eta gizarte berrikuntzarako mugazgaindiko laborategi bat sortzea du helburu. Arratearin, proiektu kidea. Ongizatearen inguruan mugazgaindiko dinamika batzuk bultzatu nahi ditugu. Batetik, politika publikoak konparatu nahi ditugu, baita ere datuak eta adierazleak gurutzatu nahi ditugu, baita ere praktika onak, metodologiak, formakuntza sustatu nahi dugu mugazgaindikoa. Bigarrenik, lurralde oreka. Herri txiki adimentsuak proiektua kokatzen da. Xedea, Euskal Lurraldeetan, landagunearen despopulazio arriskuaren arazoa aztertzea eta irtenbideak proposatzea da. Imanol Esnaola, proiektuko arduraduna. Gure helburua alde batetik lurralde desoreka eta despopulazioaren gaiari neurria hartzea da. Neurria bai nola dagoen eta bai norantz joan nahi dugun eta nola joan nahi dugun, ez? Eta nola bat ere, 21. mendeko Euskal landagunearen gaineko irudi berri bat eraikitzen lagundu nahi genuke herritarrei idea eta aukera berriak azalduz. 3. proiektua Nafarroari begira dago. Aniztasunaren kudeaketa demokratikoa. Nafarroatik hasita, bertako jendearen bizikidetzan sakontzeko eta bizikidetza hau zailtzen duten oztopak gainditzea du jomuga. Amaia Nausia, proiektu sustatzailea. Eragile, aditu eta herritarrekin lan egin dugu, proiektu parte hartzaile baten bidez eta kultura demokratikoan sakontzeko helburuarekin. Euskal Herrian dauden hezkuntza sistemak aztertu eta ezberdintasun eta berezko ezaugarrien gainetik, estrategia partekatu bat bilatzeko gogoetarako gune berezia iriki da ere. Maialen Idoatek hausnarketa bultzatzen ari den taldean parte hartzen du. Helburua erreferente bat eskaintzea da. Egungo egitura politiko-administratibo desberdinen gainetik eta bakoitzaren ezaugarri eta erritmoa errespetatuz. Gazteek elkartzeko eta euren premiei erantzuna emateko proiektuaren martxan da. Gazte lankidetzarako sareak. Ander Bizan, proiektu kidea. Mugazgaindiko gazte lankidetzarako sareak martxan jartzeko Euskadiko Gazte Kontseiluarekin eta Nafarroako Gazte Kontseiluarekin batera diseinatu dugu proiektua. Honekin nahi dugu gazteok ditugun lehentasunak eta erronkak finkatzea eta haiei erantzuna emateko tresnak diseinatzea. Gobernantza demokratikoa oinarrian izan da, erabaki ahalmena sendotzeko eta garatzeko xedez, lurralde burujabetza gatazkak Europan, praktika onak eta ebazpen proposamenak proiektuan lanean ari dira. Zelain Nikolas, proiektuaren diseinuan ari da. Gure proiektuaren helburua da protokolo proposamen bat lantzea. Protokolo horren bitartez bideratu nahi ditugu lurralde burujabetza gatazkak Europan. Asmoa da nazioarteko, Europako eta estatuetako erakundeei aurkeztea argitasun tresna edo marko bat. Azkenik, Gizartela proiektuak aldaketa garaietan landu beharreko gaitasunetan sakonduko du. Trantsizioi aurre egiteko xedearekin eta horretarako beharrezkoak diren gaitasunak sustatze aldera, gaur egungo erronkak zehaztea eta etorkizuna diseinatzea da proiektuaren helburu orokorra. Koromuro, proiektu burua. Hiritarrok etorkizun hurbilean espero ditugun trantsizio eta aldaketei aurre egiteko gaitasunak trebatzea nahi ditugu. Ikastea, arazoak konpontzen jakitea, informazioa ondo interpretatzea, beti ere adimen emozionala, kolektiboa eta aurre hartzekoa uztartuz. Ezinbestean, herri gisa, gure etorkizunaren jabe izan nahi badugu eta horren gaineko erabakiak hartu nahi baditugu, bizi dugun errealitatea behatu,
kuantifikatu eta aztertu behar dugu, jarraian norantz jo nahi dugun erabakitzeko. Nekez egin daiteke hori ez bagara antolatzen eta bizi dugunari neurri hartzen ez badiogu. Etorkizunari begira jarriko gara beraz, ahalik eta oparioan izan dadin euskal gizartearentzat. Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa.